Bueno, bideo honetan egingo dugu 207. orrialdeko 36. buruketa. Ia azaltzen dudan ondo buruketa honetan gertatzen dena, ze behin ulertuta gero oso erreza da eskatzen duten ematea. Orduan esaten du, begira, fx funtzio batek x berdin bi absisa puntuan duen zuzen ukitzailearen ekuazioa lau x kenirui gehi bat berdin 0 da. Bueno, absisa puntuan esatea edo puntuan besterik gabe gauza bera da. Hau da, x berdin bi absisa puntuan edo x berdin bi puntuan horrek sinonimoak dira. Bai? Orduan, irakurriko dugu berriro absisa hori kenduta. Fx funtzio batek x berdin bi puntuan duen zuzen ukitzailearen ekuazioa lau x kenirui gehi bat berdin 0 da. Vale, orduan, zer esan nahi du honek? Bueno, fx funtzioa daukagula, bai? Ezagutzen ez duguna, ez dakigu zelako forma daukan, nik grafiko honetan fx funtzioa irudikatu dut horrela, baina jakin barik, holan bada, segurazki ez da horrela izango, baina adibiderako nahikoa dugu. Eta esaten digute x berdin bi puntuan, hau da x berdin bi, gutxi gora bera hemen baldin badago, bere puntua egongo litzateke hemen, hau izango litzateke x berdin bi puntua, zuzen ukitzaile bat dauka eta zuzen ukitzaile horren ekuazioa izango da lau x kenirui gehi bat berdin 0. Hau da, puntu honetatik pasatzen den zuzen ukitzailearen ekuazioa da lau x kenirui gehi bat berdin 0. Orduan, zer eskatzen didate? Eskatzen didate f'' eta fb. Bueno, eskatzen didaten gauza bat argi eta garbi ikusten da hemen grafikoan, ez? fb hori. Hau da, hemen hau baldin bada x berdin bi, fb non egongo da? fb egongo da hemen. Vale? Orduan, fb hori kalkulatzeko zer egin dezakegu? Funtzioa izango bagenduan, kurbaren funtzioa izango bagenduan, kurban ordezkatuko genduan. Ez daukagu kurbaren funtzioan, baina badaukagu zuzen honen ekuazioa. Orduan, zuzen honetan ere ordezkatu dezakegu. Ze puntu hau da kurbaren puntua, baina zuzen ukitzailearen puntua ere bai. Orduan, ordezkatzen dut zuzenaren ekuazioan. Bueno, zuzenaren ekuazioan da lau x ken irui gehi bat. Erosoago egoteko edo ibilteko egingo duguna izango da i bakandu, bale? Orduan, lau x gehi bat berdin irui. Beraz, iren balioa izango da lau x gehi bat zati iru. Hau da, zuzenaren ekuazioa. Orduan, orain egin behar duguna da fb kalkulatzeko, esan dugu, zuzenaren ekuazioan ordezkatuko dugula. Orduan, ordezkatuko dugu hemen. Beraz, fb izango da lau bider bi gehi bat zati iru. Lau bider bi sortzi gehi bat bederatzi zati iru, iru. Beraz, fb da iru. Orduan, hau da bi iru puntua. Bale. Kalkulatu behar dugun beste datua, f', hau da, funtzioaren deribatuaren balioa x denean bi, puntu honetan. Bueno, zer dakigu funtzioaren edo kurbaren deribatuari buruz puntu honetan? Puntu honetatik pasatzen den zuzen ukitzailearen maldaren bardina dela. Orduan, zuzen ukitzaile honen malda baldin badakit ere bai, funtzioaren deribatuaren balioa puntu honetan. Bueno, bagoaz ona, bai, malda ikustera. Hemen, zein izango litzateke malda? Lau zati iru. Bai? Malda izango litzateke lau zati iru. Beraz, x berdin bi puntuan deribatuaren balioa izan behar da ere bai lauenen. Venga, gero arte.